Antoniano ikastetxean formazio euskalduna eman nahi diegu ikasleei. Euskara ondo menderatzeko eta euskararen eta euskal kulturaren transmisio, garapen eta indartzearekin konpromisoa hartzeko. Baloretan oinarritutako pertsona eleaniztunak ezin ditugu, hau da, gaztelaniaz eta euskeraz gain ingelesean ere maila egoki bat lortu, frantsesarekin ahaztu gabe noski. Antoniano ikastetxean euskaraz bizi gara eta nahi dugu. Eta horrexegatik egiten dugu. Euskara kafeak euskaraz dakien gurasoek ikasteko. Ekialde taldea! BBH Euskararen aldeko taldea. Laster gera guerean. Eta gurasoa! Zueze! Horregatik ere bada ezinbestekoa gurasoen jarrera motivazioan eragiteko. Dakitenek eginez. Ulertzen dutenek ingurukoei euskaraz egiteko eskatuz, eta ez dakitenek mezu baikorrak emanez.